egongo da laba gaurtik aurrera, obrak direla eta. Orduan egin dugu ekitaldi bat gero arte bat edo esateko moduan. Orduan egun guztian zehar, orain arte laba izan denari gero arte bat esan eta laba berriari begira jartzeko ekitaldi bat. Bai, eta horretarako 12etan ireki dugu kafetegia, eta azoka izanen dugu egun guztian zehar, orduan labaren mertxa eta hemen diren mahai batzuk, aulkiak eta salgai izanen dira oso prezio merkean. Eta hori alde batetik, gero triviala ordu batetan, labako triviala eginen dugu. Eguerdian bazkaria dugu montonen, bai bazkideok eta bai bazkarira apuntatu nahi izan duen orok. Eta bazkaria eta gero arratsaldeko 6etan hasiko gara, 6etan ekitaldi bat, ekitalditxo bat eginen dugu, eta ondotik swing dantzaldia eta karaokea. Bai, hori da, eta gero bukatzeko gauean DJ Barbariaren pintxada. Bai, eta DJ Barbaria egia esan egun guztian zehar hariko da, guantxe bertan ere badabil. Gaueko pintxada bai dela montonen, eta baita gaur laban egun osoan zehar laba berriari eskatzeko edo zer nahiko zenuken izatea laba berria, hor mezuak ere jasoko ditugu. Berriz irekitzen dugunean edo itxura aldatuta egongo da laba, ez? Izango du beste espazio handiagoa izango ditugu baliabide hobeak, ez? Ekipo hobea eta bar, baina funtsean berdin jarraituko dugu, ez? Egiten orain arte egin duguna, euskarazko kultur ekimenak eta ekartzen eta zabaltzen. Bai, ze azkenean, ondoko tabernarekin espazioa zabalduko da espero den bezala, eta bikoiztuko da edo espero dugun bezala, baina mantenduko du barruko espazioaren zabalpena, barra, kafetegia segituko du izaten, baina eskaintza zabalagoarekin, eta bestalde oholtza, ze labak segitzen du izaten elkarte kultural bat, eta hori bai nahiko genuke azpimarratu. Naiz eta espazioa zabaldu, Iratxek esan duen bezala, filosofia edo muinak segituko du izaten berdina. Oda, euskara zaritzeko eta euskara zabaltzeko gune berezi bat eta estrategiko bat, azkenean segitzen dugu esaten behin eta berriz gazteloko plazan gauden, baina obviamente irekita dago edonori, eta hori guretzat importantea da, ze erdi-erdian egoteak guretzat suposatzen du esatea ari gara zabaltzen erdigunetik eta zergatik ez.